zuenak ez digula balio. Hezkuntza gure neurrira, gora ikasleon borroka! Gaur hemen bildu gara, hezkuntza gure neurrira dinamikaren baitan. Ba, abendora emabosten ingo ditugun mobilizazioetara, ba, pixkate aurkezteko zergatik. Eta, bueno, ba, gure neurrira dagoen hezkuntza sistema bat behar dugu. Bueno, pues, ekologista, feminista, inklusiboa, eta noizki ere euskalduna, Nafarroan pairatzen dugun zonifikazioaren ondorioz, ba, ikasleok ezin dugulako Nafarro osoan euskaraz ikasi publikoki. Baita ere, ezin dugu aztu, ezin dugula gure hezkuntza sistema guztiz aldatu, estatu espainol eta frantziarren menpe gauden bitartean. Orduan, pues horrekin bukatu behar dugu, baita ere, pues gaur egun bizi garen sistema heteropatriarkal kapitalistak ere oso lotuta gauka eta bueno, pues bihurtzen gaitu pasibo, bueno, behartzen gaitu pasibo izatera. Horregatik animatzen zaituztegu mobilizaziora, abenduak 15ean izango da eta Nabarreriatik abiatuko da goitzeko 12etan.